Pixu elatza. Zema kilometro baino arte? Zemat? Numerok, bainat? Laroita amasei bat, hola, laroita amazazpi bat. Laroita mezortziko mazazpi. Egurra. Gero nahi genean desbiatu zea, zezen plaza baina alde bat egatzen. Animalia, lo, etxaila bat egon, majo. Bueno. La hostia, bai. Hola, gehienea. Me cago en Bueno. Me cago en Dios. Ezin esaten giztu nahitzekin martituta, baina. Somos? Ondo, aiatzen da. Zera toda, hostia, Bastante, ahí, Andoainen ordua. Bastante auro, Tartetxo bat dindez ordua. Bandana bidego, osea, hasi maztutenetik honet. Roketa, amardolekukoak. Roketa! Seniden kondenaden errepideai begira, ilusiorik galdu gabe, Baionatik ordizira. Egualdiak ez dueten helburuaren desira, tira eta tira zatozte berriz plazaren erdira. Ene horrelako hanka askoz gehiago balira. Ene horrelako hanka askoz gehiago balira. Euskal presoa! Etxera! Euskal presoa! Etxera! Egia esan hemen gutxi batzu gare, hemen jende gehiago marko zan. Zati hau ezin da izan eukeion laguntza gabe, noski. Bi bakarri bai gai emateko bueltak, baina laguntza psikologiko ondi eukideu, lagundu dute bia biden, asistentzia eukideu, eta bueno, jende gehiago bai eskertzeko hain duten lana. Eta behintzako, txalo bat, behintzat.
zapaldu hainbeste ikut, zapaldu eta utzi. A ver cómo hacemos.